E, ongi zuen bezala Podemos alduguko ordezkariekin lehenengo bilera bat egin dugu. E, mm... Bilera honetan, eh, esan behar dugu, adaitasun giroa eta elkarlanerako giroa topatu dugu labi formazioen artean, eta beste bilera batzuen aurrekari izan daitekela gaurkoa. Gure aldetik, Euskal Herria bilduren aldetik, egoera politikoaren azterketa egin dugu berriz ere, e, Euskal Herrikoa, baina batez ere araba bizkaia eta gipuzkoari begiratuako eh, eh, azterketa politikoa, hain zuzen ere legebiltzar honetan egingo dugun lanako katzearen, baina baita legebiltzar honetatik kanpora, e, ba, gehiengo sindikalarekin, edo beste gizarte eragile batzuekin, edo baita Nafarroa edo Iparraldeko e, lurraldeekin egin nahi dugun elkarlanaren lekuko gizara egin dugun e, azterketa. E, Euskal Herria Bilduk berriz ere akordio zabaletarako deia eta eskaintza luzatu die, Podemosi eta gainerako alderdi politik politikoei, baina baita beraiei eri zehazki, e, eh, ongi dakizuen bezala, uteskunde kanpainan zehar, behin eta berriro egin dugun bezala. E, eh, gure hiru arlo nagusietan egin dugu eskaintza hori, murrizketarik gabeko e, eh, Euskal Herria bat irudikatzeko garaian, eh, alor nazionalean eta eh, ba, konfliktuaren amaieraren eh, inguruko gaietan, eta aipatu beharra daukaguna da, ba murrizketarik ekabeko eremu bat bilagatzeko Arabaizkaia eta Gipuzkoan meintzat horretan neurriak hartzeko e, moduak ikusi ditugula podemos aldu gurekin alor nazionalean erabakitzeko eskubideari dagoki honez zen badaudela e, bidearen zati bat egiteko e, elkarrekin egiteko moduak ere eta beste alde batetik e, bakegintzan aurrera urratsak emateko ere adostasun puntuak aurkitu ditugula beraiekin E, argi utzi duguna da momentu honetan bi alor edo bi hildo nagusien inguruan, bai alor sozialaren inguruan eta baita e, e, alor nazionalaren inguruan ere, irurogeita ma boste zerlekutatik mazazpiren inguruan akordioa handiak egiteko eta gauzatzeko aukera badagoela lege honetan eta Euskal Herria Bildu ez, akordio horietan egon daitekeela beti. Hau da, ez dela akordiorik egingo lege honetan batean edo bestean, Euskal Herria bildu tartean espaldin badago behintzat. E, akordio zabalak aipatzen dugunean, ongi dakizuen bezala, e, guk Podemos eta Euskal Herria luzatu dizkiegu e, zabalenak, baina bai alderdi sozialistari eta baita partido popularari ere e, luzatzen dizkiegu e, akordio hauek, eta hori dela eta Euskal Herria Bilduk badauka asmoa, datu zen egunetan alderdi sozialistarekin biltzeko ere. Eta beste alor batean, ba, zen egunetan helaraziko e, diogu Eusko Alderdi Jeltzaleari, bereiek emandako amar puntuetan landutako e, gure akordioaren inguruko txostena, ba, beraiek ere zentzu honetan erantzun ematen diguten jakin izateko. Osean bezala, akordioak zabalak izan daitezkelako, akordioak izan daitezkelako puntualak, akordioak izan daitezkelako baita momentu batean ba, beste erabateko konpromisoak e, lortze aldekoak, eta guzti horiek nola gauzatzen diren jakite aldira, badatu zen egunetan Euskal Derri ere, esan bezala, e, laraziko diogu guk landutako proposamena. Errepikatu nahi duguna da, datu zen laurteotan urteotan Euskal Herria bildu tartean espalin badago zaila izango dela akordioa handia eta akordio zabala izatea Araba Bizkaia eta Gipuzkoarako eta horretan lan egingo dugula etengabe e, legegintzaldia hasi eta berehala.